1867 urtian, lehenengo trena ikusi nuen Espainiako partian. Bire pixka bat bistan pasata, inoiz sartu lurpian, berra berriak erantzi dizte handikan orain artian. Modu horretan jarri zuenak norteko ferrokarrila, jakinduria haundia zuen entendimentua bila. Gizonik ezin hasi liteke zaldi hobiaren bila, goizian irten irundik eta iluntzerako Madrila. Linea horrek badaukat zenbait tunel zubita herrio, bibiderekin ipini dute sekulan baino berrio. Elektrikako indarra eta horren beste guardarra jo, gau eta egun gelditu gabe beti zerbaiten karraio. Trenera lasai palijuake eginagatik zartzera, ilo biriak ederrak dauzka kotxian aixa sartzea. Amarlegua bire pasata ordu beteko etxera, lehengo segunda bezin ederra dago orengo tertzera. Eserialki ederrak eta beste gauza bat onona, ezertarako bihartzen bada kotxe bakoitzak komona. Lenguan antxe ikusi nuen 80 urteko amona, frantzes euskaldun buru zuri bat benta berriko moñoña. Karbonerarik ez dute bihar, fogonerorik hain gutxi, hor bihar dana begiak erne eta jabiari eutsi. Abiatzian iriki eta ailegatotzian itxi, gau eta egun gelditu gabe da biltxistuta irrintzi. Onla esan azurirakinak egiten zuen negarra, preciso alda beti kalderan kiskaltzen egon biharra. Ez daukat beste alimenturik, subakia eta txingarra, ongi miatzen baldin banazu otzian badet indarra. Berari beira jarri zitzaion zabaldurikan besuak, arrazoi hori ontzat hartu du elektrikako maisuak. Badakit zure gauta egunak dirala lastimosuak, hori egia esan badezu itzaliko dira suak. Nere munduko jakinduria izan da oso azala, jangoikuari eskatzen diot harren argitu nazala. Garai batian ez genekien elektrikarik bazala, orain urotzak dabilki trena lehen irakinak bezala. Garai batian ez genekien elektrikarik bazala, orain urotzak dabilki trena lehen irakinak bezala.